Biltzar Nazional Katalanak ANC kantolatutako ekitaldia, piadako ekitaldia oraindik ez da bukatu. Orain hitzaldien txanda da, baina berez ekitaldia hau da, soinu olatua Gloriesetik onaino Palau Reialeraino iritsi den soinu olatu hori, ekitaldi hori bukatu da. 400.000 pertsonatik gora bildu ditu ekitaldiak. Egia esan, energia indartsuak nabaritzen da hemen, esteladez, beste herrialdetako banderez josita dagoen diagonal honetan. 460.000 eman dute izena, baina ziur, oraindik ez ditugu datu ofizialak, baina ziur milioi inguru da iritsi dira diagonaleko 6 kilometro hauetan bildutakoak. 5:14 suziria bota dute, jendea ordurako minutu bat lehenago isildu eginda, antolakuntzak hala eskatuta. Suzia bota dute eta hemen inguruan batzuk jada saltoka hasi dira, ez dakigu zen, ez dituztelako antolakuntzaren, ez dutelako antolakuntzen oharren berri eduki edo ezin izan dutelako dutxi, baina berez ideia zen Suzia Gloria zen bota dute eta soinu olatuari, hau da, jendea indarrez oiuka aztea eta soinu olatuari oraino iriztea. Ona iritsi denean burrumba izugarria izan da eta hemen atzean dagoen paretaren zati bat bota dute. Hain zuzen, Espainiako koroaren karta irudikatzen zuen paretaren zatia bota dute eta jendea orduan saltoka, burrumbaka hasi da. Gero ba, oiuka hasi dira exigituz preso politikoak askatzeko, independentzia exigituz, pausu bat ere ez dutela emango atzera, independentzia. Orain, aditzen duzuen bezala, hitzaldien txanda da, jende gutxi talde egin du oraindik hemendik, lepo dago diagonaleko zona hau, eta bena, imaginatzen dut, hitzaldia bukatuta gero hasiko dela jendea mugitzen, eta orduan, imaginatzen dut, metroan eta garraio publikoan, ba, kaosa nagusituko dela. Ba hori xe, besterik ez, diadaren ekitaldi potente honetatik, Errepublika, Kataluniako Errepublika gauzatu dedin, eskatu duen ekitaldi honetatik.